Egunon familiak, bagoiaz laugarren errezetakin, bale? Gogoratu oso errezeta simpleak egingo ditugula, errezak oso errezak egiteko, berez lasailizaziko ikasle txikiak egin behar zituzten errezetak direlako, ez? Bertan ikastetxean egiteko prestatu genituen, eta orain modu hontan gaude egiten, gauden egoeran gaudelako, baina beraiek egiteko oso aproposak, oso errezak eta politzak direlako. Errezeta osasuntxuak, baina beti gogoratu, jasangarritasuna osasunakin oso lotuta dagoela. Jasangarria ez baldin bada, osasuntxua ezin daitekelako izan. Jasangarritasuna referentzia moduan hartuta askotan pausoak hobeto emoten ditugu, garrantzitsua da. Elikagaiak orduan, bai barazkiak eta frutak adibidez, bertakoak eta garaikoak aukeratuko ditugu beti aldun neurrixan, ekoizle txikixeri, bertako ekoizle txikixeri erosi, gauza horiek oso kontutan hartu behar dira, oso lotuta dagoelako, ez? Jasangarritasuna, bidezko merkataritza batetik datozen produktuak aukeratzea, beharrezko elikagaiak ez direnean, adibidez kakaoa, darriztan honetan erabili behar duguna, ez dira beharrezko elikagaiak, ez? Eta gainera hemen ez ditugu kapritxoak dira, eta erosten baldin baditugu, oso garrantzitsua da bidezko merkataritza batetik datozen produktuak aukeratzea. Kontutan eukitzia ze kondizioetan eta nondi datozen, eta zelan landu diran osagai horiek, ez? Elikagai horiek. Jakingo duzue, orain dela 2 urte, Lasaile bidezko elikaduraren, bidezko merkataritzan aldeko eskola bat dela. Eta badaukala plataforma bat, nun bidezko merkataritzatik datozen produktuak erosia dituzuen. Beraz, aukera politxa da, bertatik erostia badibidez, kakaoa eta beste hainbat produktu, ez? Hemen ez ditugunak, beharrezkoak ez direnak, kapritxoak direnak, baina, behin erosten baldin baditugu, kontutan hartzia nundi datozen, eta, ze kondizioetan landu dituzten nango ekoizleak, eta, orduan, hori kontutan hartuta, gaur errezeta oso polit bat, oso erreza, eta umiei asko gustatuko jakena prestatuko dugu. Beharko ditugun osagaiak izango dira. 100 gramo urrak, txikito dira. Oso, txikito egiten ditugu, hautza egin gabe, zatitxuekin. Beharko dugun beste osagaia izango dira datilak. Datilak baita, bidezko merkataritzatik datozen datilak aukeratu, ekologikoak, baldintza egokietan batu eta ekarri dituztenak. Eta, azken finean, fruta bat da, oso gozoa da, baina fruta bat da. Ez da gehitutako azukre bat moduan konportatzen gure gorputzean. Beraz, egin behar ditugun, ez dut esan gainera, txokobolatxoak egin behar ditugu, bale? Izango dira, nahiz eta berezko azukrea eduki, gure gorputza ez du berdin onartzen, elikagai bat fruta bat kasu honetan ekartzen duen azukrea, gehitutako azukrea bezala, Beraz, egingo ditugun bolatxoak oso gozoak dira eta elikagai moduan ikusi ditugu, Beratzen utzi ditugu, 4 datil, eta biguntxuak daudenean, pare bat ordu edo gu bat be askotan nahiko izaten da. Eskatutetek kendu, eta gehitu ditugu. Kakaoa esan dugu bezala baita, bidezko merkataritza batetik datorren kakao aukeratu. 2 koilarak botako ditugu. Bat, eta 2. Gero bakoitzak bere gustora, kakao gehiago, ur gehiago, edo datil gehiago bota aldio, gozoagoa edo kakao sabore gehiago ditzeko. Holan neurri hauekin oso gelditzen dira. Eskatu bat maztatzen dugu. Zati handitik ez gelditzeko. Daukagu, minutu baten, masa egin. Lantzeko oso masa erreza da. Eukiko dugu onduan, urekin, horako patili bat, eskuak pizkatxo bat umeretzeko, gure eskuetan pegautaz gelditzen. Umeak egiteko oso politxa da, oso erreza eta. Orduan, urrak edukiko ditugu, aparte lehen 1 gramo erabili ditugu, orain urrak edukiko ditugu barruan sartzeko, Eskuak pizkatxo bat umendu, pizkatxo bat hartu, nahi dugun neurriko bolatxoak egiteko, eta ur bat eginiko diogu, erdien. Horrela, urra eskutatu, eta segitxoan egiten dugu bolatxo bat. Pizkatxo bat hartu, zapaldu, oso erraz egiten dira.
barruan sartu, eta eskuitatu, eta neurriko olatxoak egiten joango gara, bale? Hemen, egin dugun neurriekin, tengo zaizkigu olako tamainako 12-15 bat bolatxo. Oso bolatxoak proposak dira, 10-etarako barkatu, lantzien behin postrerako edo ordu tartean jateko. Pentsau, elikagai bat danean, askotan esan dugu, elikagaiak jangarriak diren produktu guztioetatik desberdin behar ditugula, ez? Orduan, olako azukredun saltzen dituzten produktu horiek berez ez dira elikagaiak. Bolatxo hauek elikagai bezala ikusi ditugu. Berez, elikagaiak dituelako eta oso osasuntsuak direlako, ez? Gehitutako ezer ez daukatelako. Inongo gehitutako azukrarik ez da ezer. Orduan, nagusia, batzutan zain egin behar gara bizkatxo bat gehiago, ez da batzutan depende, ez? Gure egoera, baina umiekin beti esaten du beraiek ez dutela neurririk hartu behar behin elikagai bat ganean, bale? Beraiek nahi baldin badute olako sei meriendatzeko ondo dago. Beti ere, frutari leku epentzen ez baldin badiogu, ez? Beste elikagai, beharrezko elikagai leku epentzen ez baldin badiogu, fruta, barazkiak, lekaliak, sekale integralak, olakoa jaman dituzte, postrerako, amarretakorako behar dituzte dute. Gogoratu miekin, guk erabakitzen dugula zer jan behar duten, eta beraiek zenbat eta zelan. Guk zer jan behar duten hortan, elikagaiak aukeratzen baldin baditugu, barazkiak, fruta, lekalea, sekalea, animali jatorrizko produktuak aukeratzen jaten baldin baditugu baita. Guk aukeratzen dugu zer, eta beraiek zenbat eta zelan, ez? Hori garrantzitsua da gogoratzea. Eta, ez hain osasuntsuak diren produktu guzti horiek guztiz saihestia zaila da, ez? Bizitaren gizarte hontan. Baina behar bat utzi aldira asteburuetarako, kalerako, ez? Eta etxean, horrelako aukera osasuntsuak egon beti. Almendrak txikituta, botako dugu, eta horrelako bueltak emoten, itxatzeta geldituko da, eta gogoia bukatuko ditugu. Buelta, batzuek kostuten zaie, buelta emotia, zuekin emoten diogu, txoko bolatxo, zoragarriak. Gozo-gozoak, etxian egin da, eta elikagai moduan erabilan ditugula, amarretakorako, edo ordu tartean jateko edo kapritxo bezala, bale?